Kaixo, gaurkoan gure komunitatearentzat gonbidapen berezi batekin gatoz. Izan ere, Bai Euskarari elkarteak urriaren 22an enpresarean azoka antolatu du. Bertan garapen iraunkorrerako helburuen inguruan hitz egingo dute zenbait profesionalek. Zehazki, hiru solasaldi antolatu dira. Batetik, lehenengoan, iraunkortasuna eta hazkunde ekonomikoa landuko ditugu. Bigarrengoan, inklusibitatea eta enpresa uztartuko dituen gaia edukiko dugu. Eta azkenik, hizkuntza aniztasuna eta garapen iraunkor globalaren inguruan arituko dira. Zuei zuzendutako azoka da guretzat komunitatearen parte hartzea ezinbestekoa delako. Orain, inoiz baino gehiago elkar babestu behar dugunez, azoka online jarraitzeko aukera izango duzue, enpresarean.es webgunean izena emanez. Beraz, animatu parte hartzera eta geroa elkarrekin eraikitzera.